ongi etorri arratsaldeko saio honetara. Eskertuko genizukeia pixkanaka isuriko bat zinate denok. Eta, goizeko formatutik pixka bat aldenduz, euskeran egoeran naturzientzietan zein dan aztertzeko antolatu dugun mahai inguruari ekingo diogu. Horretarako, zientziarekin eta euskerarekin harreman estu duten lau aditu ditugu gurekin. Iñako Pérez Iglesias, Eider Carton, Jose Etxeberria eta Txema Pitarka, eskerrik asko lauroi. Eta, gainontzeko mahaikideak aurkezteaz eta mahai ingurua bideratzaz Txema arduratuko denez, ni ez naiz gehiegi luzatuko. Eta Txema Pitarke, fizikan katedraduna da Euskal Herriko Unibertsitatean, bertako irakasle da, baina horrez gain nanoguneko zuzendari nagusi eta grafenea enpresako sortzaile eta administrazio kontseiluko idazkari ere bada, eta euskaragintzarekin ere harreman estua du. Bera izan zen euskaraz eta ingelesez tesia egin zuen lehena, horrez gain harreman estua izan du bai Labairurekin eta baita UErekin ere, eta 2013 geroztik Elhuyarreko lehendakari ere bada. Beraz, eskerrik asko. Maite, mila esker aurkezpenaren gatik eta mila esker konbidapena luzatzeatik hemen izateko aukera dugulako. Orduan, mahai ingurua hasi aurretik eskatu didate niri zerbait esateko, nire esperientziari buruz, nik euskararen munduan izan dudan esperientziaren buruz, eta nik galdera batzuk plazaratu zitzaizkidan hemen, euskararen egoeraren bilakaera, terminologia, bibliografia, argitalpenak nola egiten genituen, nola egiten diren, nola aldatu den hau, zientzia euskaraz egiteko baliabideak ere nola evoluzionatu diren. Orduan, nik izango pizka bat beste hitza eman aurretik, esango dizuet pizka bat, nire esperientzia zein izan den, eta hemen planteatzen diren galderei buruz ere nire iritzia zein den. Orduan, nire esperientzia, ni unibertsitatean hasi nintzen 1977 urtean, Joserra bertan zegoen irakasle, eta orduan euskeraz ikasteko aukerarik ez zegoen. Urte hartan, 1977 urtean, lehenengo aldiz, Leioako Zientzia Fakultateko lehen mailako ikasle euskaldun guztiak egunero biltzen ginen, ez dakit Iñako gogoratzen den, baina Iñako ere bertako taldekoa zen. Orduan, egunero biltzen ginen eskola guztiak bukatu eta gero, ordu batetik ordu bietara, euskerazko eskola extraofiziala emateko egun batean fizika, Joserrarekin, eta beste egun batean matematika, kimika eta biologia eta horre goten ginen zientzia fakultateko ikasle guztiak. Orduan hori izan zen, nik euskerarekin, zientziazko euskerarekin izan duen lehenengo harremana, ez da, lehenengo aukera. Orduan, beste irakasle batzuk ere, garai hartan bertan irakasle ibili zirenak, hau Jesús María Arregi, matematikan, Jacinto Iturbe, eta Jesús Mari Txurruka, ez da? Hori izan ziren garai hartako irakasle euskalduna izindariak, ez da? Horretan hasi zirenak eta gu hasi ginen garai hartan ikasle bezala. Orduan, garai hartan dena egiteko zegoen, hauek irakasle haiek lanean hasi ziren, eta gu ere ikasle bezala. Orduan, garai hartan eta handik urte batzuetar ere bai, komunitate zientifiko euskalduna oso txikia zen. Euskarririk ere ez zegoen, hiztegirik ere ez zegoen. Useiko fizika hiztegia 1979 urtean kaleratu zen, zorionez, hori ere Joserraren eskutik, eta matematikako hiztegia ere kaleratu zen gai hartan. Orduan, horiek hastapenak izan ziren. Terminologiari dagokionez, terminologia egiten zuten batez ere unibertsitatean irakasle zirenek eta irakasle izango zirenek, guk ere Leioan, nik esan dezaket zerbait Leioan egiten genuenari buruz,
Leioan orduan hasi ginean fizikako edo fizikaren aldetik, gero beste arloetan ere bai, nik ezagutzen dudana, Leioan hasi ginen fizikako materiala prestatzen, sortzen, fizika testuak sortzen, eztabaida luzeak izaten genituen, terminologiaren gaineko eztabaida luzeak izaten genituen, hor ere Josarra zen gidari, orduan Josarraren inguruan biltzen ginen, garai artean ikasleak ginenok eta irakasleak zirenak, terminologia berria eztabaidatzen genuen, eta orduan oso harreman, hori aldaketa bat dago ordutikoena, orduan oso harreman estua zegoen guk gure eguneroko lanean erabiltzen genuen terminologiaren eta hiztegietan jasotzen zen terminologiaren artean. Gaur egun gauza horiek ja pixka bat aldatzen ari dira, gehienetan onerako eta kasu batzuetan agian ez dakit panik, hori Josarrak agian izango du iritzia horri buruz. Orduan, gero ikerketa hori testuak prestatzen hasi ginen, eta testuak prestatzen hasten ibili ginen bitartean, gero ere UEUn ibilten ginen, hitzaldiak eman, testuak liburuak, ikasliburuak, eta horretan horrela terminologia berria ere sortzen genuen. Orduan, hortxe ere partaide ginen. Ikerketari dagokionez, Maitek esan du, neure izan zela hori tesia lehenengo, hori hala esaten da, ez dakit pentsatzen dut hala izango dela, lehenengo tesia ingeles eta euskeraz egindakoa. Orduan, ikerketari dagokionez, garai hartan, orain bezala, dena ingeles ez dagoen. Orain ere ikerketan ari garenean, dena ingeles ez dago. Nire tesi zuzendaria Pedro Etxeniki izan zen, eta arekin beti euskeraz hitz egiten hasten ginen, ikerketa kontu ez ere bai, baina berehala jotzen zuen gaztelaniara, eta gero beste lankideekin gehienetan ingelesez ere bai. Hemen ere batzuk ibiltzen ziren kanpotik etortzen zirenak, orain bezala, hori ez da aldatu, eta orduan lankideekin sarritan euskeraz gutxitan eta gaur egun sarritan, baina garai hartan euskeraz gutxitan eta sarritan ingelesez Euskal Herrian nahiz Euskal Herritik kanpo. Orduan, artikuluak ingelesez idazten genituen, bibliografia guztia ingelesez zegoen, orain bezala, hori ez da gauza berria, eta jatorrizko hizkuntza, hizkuntza nagusia ingelesa zen, eta orduan tesiaren kontua, nik tesia euskeraz idatzi nahi nuen, eta orduan logikoena iruditu zitzaidan ingelesez eta euskeraz idaztea, ez da, parean. Garai hartan hala ez zen egiten, hasi ziren ja batzuk euskeraz idazten, orduan euskeraz eta gaztelaniaz egiten zen, orduan nik pentsatzen nuen logikoena izango zela ingelesez eta euskeraz egitea, ez da, orduan euskeraz idatzi nuen lehenengo eta ingelesez idatzi nuen ondoren, hori bietan eduki berbera jarri nuen noski, baina bata ezen izan bestearen itzulpena. Batzuetan itzulpena egiten denean, ez da lortu nahi izaten dugun helburua, ez da. Orduan, lehenengo euskeraz gogoeta egin eta euskeraz idatzi, eta gero berriro ingelesez gogoeta egin eta ingelesez idatzi. Tesia idazterako orduan ere, oso terminologia espezializatu gutxi zegoen garai hartan, sarritan asmatu beharra zegoen, gaur egun ere asmatu beharra izaten da, baina garai hartan pixka bat gehiago asmatu beharra izaten genuen, eta euskarri gutxiago ere zegoelako, eta horretarako ere, hainbat aldiz aipatu dut Josarra, hala izan zen. Orduan ere Josarra laguntzaile izan zen niretzako, Josarra laguntza ere izan nuen, tesia horre bulegoak alboan izan genituen, eta tesia euskeraz idazterako orduan, gauzak terminologia asmatu behar izaten genuenean. Garai hartan, tesia bukatu eta gero ere, garai hartan Eluiar aldizkari zientifikoa egon zen, orain ez dagoena, hau da, ikerketa aldizkaria, orduan zegoen Eluiar aldizkari bagarra, orain tarte batean biak egon ziren, zientifikoa ikerketa aldizkaria eta
Elhuyar Zientzia eta Teknika, divulgazioari dagokiona. Garai hartan, idatzi nuen artikulu bat ere bai, Elhuyar euskeraz, Elhuyar ikerketa artikulua, Elhuyar aldizkari hartan, tesia bukatu eta gero. Bueno, orduan hori izan da nire esperientzia. Ordutik hona zer? Ordutik hona 20 urte pasatu dira, gauza aldaketa ikaragarria izan da, alderdi guztietatik, gehienetan onerako, lehen ere esan dudan bezala, eta lehen esan dut, garai hartan komunitate zientifikoa oso txikia izan zela, komunitate zientifiko euskalduna oso txikia izan zela, gaur egun, zorionez, komunitate zientifiko euskalduna asko hazi da, eta gero bestalde baditugu terminologiaren garapenerako eta normalizaziorako batzorde ofizialak, oso ongi, badugu hiztegigintzan eta itzulpengintzan eta divulgazioan ere asko aurreratu da, baina orain nik luzatu nahi nukeen mezua da hori ez da nahikoa. Divulgazioa, hiztegigintza eta itzulpengintza oso ongi, asko aurreratu da, baina ez da nahikoa. Hau da, nire mezua da, nire ustez oinarrizkoa dena, euskerazko komunikazio espezializatua ere behar da. Hau da, ikerketan ere euskeraz aritu behar du. Ikusi behar dugu nola, baina ikerketan ere euskeraz aritu behar du euskerazko komunikazio espezializatua ere behar da. Hau da, zientziaren nazioartekotasuna ez da oztopo euskerazko komunikazio espezializatua egon dadin. Izan ere, euskerazko komunikazio espezializatua normalizazioaren zati da. Hori ez badago, euskeraren normalizaziorik ez dago. Orduan, hori batzutan kolokan jartzen da ideia hori, baina nire iritziz hori ideia oso funtsezkoa da. Orduan, bai, egia esan, gure ikerketa lan espezializatuak ingelesez argitaratzen ditugu, noski, edo ingelesez plazaratzen ditugu, nazioarteko ikerketa aldizkarietan, naiz kongresuetan, eztabaidak ere, sarritan, ingelesez izaten ditugu, nazioarteko lankideekin, baina, eta beraz, hori da komunikazio espezializatua ingelesez gauzatzen da, oro har, ingelesez gauzatu behar da, halaxe da, baina euskaldunon artean normaltasun osoz eztabaida normaltasun osoz euskaraz eztabaidatu behar dugu, eztabaida espezializatua teknikoa denean ere bai. Eta nik uste dut hori neurri handi batean egiten dela. Guk nik fakultatean behintzat, edo niri dagokidanean, nik hori ala egiten dugu, eta fakultatean leku gehienetan, eta naturzientzietan, eta nik ikusten dudana gehienetan ala egiten da. Eztabaidak euskeraz egiten dira, naiz eta gero lanak argitaratzen direnean edo plazaratzen direnean ingelesez plazaratzen diren. Baina, gauza bat gertatzen da hemen, hori egon dadin, hori eztabaidak edo hizkuntza komunikazio espezializatua normaltasun osoz euskaraz eztabaidatu ahal izan dezagun, hor ere euskarri batzuk behar ditugu, ezta? Lehen esan dut, eztabaida egitea, hori da normalizazioaren zati, zientzia edo euskera bizia izango bada, hala izan behar da, horrela zientzia euskeraz ere sortu ahal izango dugu, zientzia egin baino gehiago sortu, ezta? Gauza berriak sortzen direnean ere euskeraz sortu beharko genituzke, zergatik ez, hori da urratz garrantzitsua euskararen normalizaziorako, baina horretarako euskarriak behar ditugu, eta euskarrietan badaukagu terminologia, terminologia eta abar, hori ez badago, mugatuak egongo gara euskeraz komunikatu nahi dugunean. Orduan, terminologia espezializatua beharrezkoa da, terminologia espezializatua garatu behar da, eta terminologiaren premia dugunok ere garatu eta moldatu behar dugu. Eta horretarako gogoeta egin behar dugu. Eta noiz egingo du gogoeta, lanak, lan espezializatuak ere, euskeraz idazten ditugunean. Hori da gogoeta egiteko momentua,
gogoeta egiten baldin badugu, garatuko ditugu ideia berriak edo ideia berriak esateko modu berriak, eta horiek izango dira behar ditugun euskarriak, gero normaltasunez, beste hizkuntza normalizatu batzuetan egiten den bezala, halako gaiez eztabaidatu ahal izateko. Eta ez dizu eta izango orain gure ikerketa lanak euskeraz idatzi behar ditugu, baina tesiak euskeraz idazteak horretarako asko laguntzen du. Horretik, nik hemen nahi dut horren alde, ezta? Tesiak euskeraz idaztearen alde. Eztabaida egon da, batzuek uste izan dute, agian batzuek uste dute, hori alperrik dela, ikerketa ingelesez plazaratu behar dela eta kitu, eta orduan tesia euskeraz egiteak ez duela zertarako balio, baina bai, nire ustez balio du, gaur egun asko egiten da, eta gero tesiak eta gainera idatzita dagoena hor gelditzen da, ez da, erreferentzia ere bada. Tesiak egiterako orduan gogo eta euskeraz eginda zuzenean euskeraz idatzi ezkero hobeto, itzuli gabe, itzulpena beti izaten da mugatuagoa, eta gainera tesia euskeraz idatzi ezkero, horrek laguntzen du terminologia espezializatuarekin aurrera egiteko, eta tesia, norberak tesia euskeraz idazten duenean, euskerari egiten dio beste inork ezin egin diezaiokeen ekarpena. Beste inork ezin egin diezaiokeen ekarpena egiten dio horrek euskerari tesia euskeraz idazten duenean. Tesia euskeraz, zer gutxienez hori euskeraz idazten duenean, horretan jantziagoak izango gara, eta denok jantziagoak euskeraz. Denok jantziagoak bagara, euskeraren normalizaziorako hobe. Hori dira nire argumentuak horren alde. Nik izan ditut, orain ja gaur egun, eta ingelesez eta euskeraz idatzi ezkero, horrek ere beste abantaila bat dauka. Ingelesez sortzen diren jatorrizko ideiak eta sortzen den jatorrizko terminologia euskarara zuzenean eraman dezakegu edo zuzenean eramateko aukera dugu. Orduan, azkeneko 2 hamarkadetan, hainbat tesi idatzi dira ingelesez eta euskeraz, nik zuzendutako tesiak ere bai, baina denak ez. Nik izan ditut, noizbait izan noizbait doktora dutza ikaslaren bat, bestea pentsatzen zuen, ez da euskeraz zertarako. Eta orduan euskeraz ingelesez idatziko dut eta kito. Nire ustez hor ekarpena egiten zaio euskerari euskeraz idatzi ezkero. Horixe da, ez dakitzen luzatu nahi zen, orduan laburbilduz eta honetan oinarrituta agian aurrera egin dezakegu besteen edizioarekin. Orduan, laburbilduz, zientziaren nazioartekotasuna ez da oztopo euskerazko komunikazio espezializatua egon dadin, eta komunikazio espezializatua euskeraz ere egin ahal izan dezagun, euskarriak behar ditugu, eta euskarrien artean badugu euskal terminologia espezializatuaren garapena, eta euskal terminologia espezializatuaren garapena egon dadin, mekanismoak martxan jarri behar ditugu, hainbat mekanismo ditugu dagoeneko martxan, eta ikusin behar, hori zer den, eta bukatzeko berriro zientziaren nazioartekotasunaren kontua lortu behar dugu zientziaren nazioartekotasuna euskararen sustapenarekin uztartzeko modua. Orduan, hemen honekin bukatzen du nire aurkezpena, hemen aurrean galdera batzuk ditugu hemen, orduan galdera horiek luzatu baino lehenago aurkeztu egingo dizkizuet gaur gurekin daudenak, hemen badu Jose Arretxebarria, fizikan doktore, irakasle Euskal Herriko Unibertsitatean urte askoz,
zientzia fakultatean, garai batean, eta gaur egun euskara teknikoa irakasten ari da, ingenieritza eskolan, terminologia sareak ehunduz, programaren partaide eta irakasle ere bada. Hainbat oso ugaria izan da bere ekarpena, testugintza teknikoan, hiztegigintzan, divulgazio zientifikoan, itzulpengintzan, ingumadatu basuari eta garai batean Anaitasun aldizkariari ere hainbat ekarpena egin zizkion. Kafe Luiar merezimendu saria jaso zuen aurreko urtean, 2011 garren urtean. Gure hurrengo konbidatua, Eider Karton, kimikan lizentziatua da, handik ona Luiar Fundazioan ibili da lanean, zientzia gizartera zen eta kultura zientifikoa erazen. Hainbat artikulu idatzi ditu, Luiar aldizkarirako, zientzia.net webunerako, egunkarietarako ere bai, egunkaria, berria, deia, gara, zientzia gaietako zutabegilea da ere bai, berrian, 2003 urtetik ona Luiar aldizkariaren zuzendaria da, edizio digitalaren eta aldizkaria webgunearen sortzaile ere bada. Kafe Luiar saria koordinatzen ditu 2004 urtetik ona, eta hiztegigintzan eta itzulpengintzan aritu da. Luiar zientzia eta teknologiaren hiztegi enziklopedikoan parte hartu du, eta itzulpen lanak ere egin ditu. The Shellfish Gene, liburuaren itzulpena ere egin zuen, liburu hori 1976 garren urtekoa Richard Dawkinsena. Eta Juan Ignacio Pérez Iglesias, Iñako, hau fisiologian katedraduna, Euskal Herriko Unibertsitatean, animalia itxastarren fisiologian aditua, garai batean euskara errektore ordea izan zen, euskara normalizatzeko bigarren plana aurkeztu zuen, euskararen aholku batzordeko eta unibertsitate irakaskuntza koordinatzeko kidearen edo kontseiluaren kidea ere izan da. Garai batean ere 2004 urtetik 2009 urtera bitartean errektorea Euskal Herriko Unibertsitateko errektorea izan genuen. Eta duela gitxi 2010 urtetik ona Unibertsitateko Euskal Herriko Unibertsitateko Kultura Zientifikoko katedraren koordinatzailea da. Eta unibertsitatea eta euskal gizartea gaur liburua idatzi zuen, duela 2003 urtean, euskararen etorkizunaren inguruko gogoeta bertan egin zuelarik, eta gaur egun ere Uandreak euskarazko bloga darama, blog hori sortu zuen duela zenbait denbora, Miren Bego Urrutia lankidearekin batera, animalien biologia irakusleria zabal bati helarazteko helburuarekin. Aurkezpen honekin, luzatuko dizkizuet hemen planteatu zaizkidan galderak eta emango dizuet hitza. 15 minutu, gutxi gora bera, izango dizuet. Orduan, ona planteatu zaizkidan galderak, hauesek dira, egiten alda zientzia euskeraz, egin behar alda, noraino, horre ere, pizka lotuta lehen aipatu dudanarekin, zer bide, hori alde batetik, eta gero, zer bide egin behar du euskarak zientzian, zeintzuk dira oztopoak, bide hori egin dezagun, eta zeintzuk dira baliabideak, izazuena. Lehenengo, Josarra. Uste, bai. Zer baziko zara, Josarra? Nik ez dut programari. Bai. Bai, lehen izan dugu ez. Lehen izan dugu bueltan ingo benetzen. Lehenengo, bai, Iñako, bai. Niri beti gustatzen zait azkena izatea bestei kontra egiteko. En fin, Josarrak jakingo zuen, etorra resistitu da, edo Pitarkek.
Bueno, hasiko naiz, arratsaldeon denoi. Hasiko naiz eskerrak ematen neu ere bai, hemen iritzia emateko aukera emateagatik. Atzo beste, hau honen antzekoa zen beste ekitaldi baten esan nuen bezala niri hitz egiteko aukera ematen zaidanean, beti oso pozik egoten naiz, asko gustatzen zaidalako hitz egitea. Hor naiteke hitz egiten orduak, arrazorik gabe. Baina 15 minutu eman diaten naiz, joango naiz, utziko diot gaiari, eta saiatuko naiz, ahal baldin badut 10 minututan egitea. Egia esateko, Txema entzun dudanean, pentsatu dut, nik hemen ez dudala ezer pintatzen. Berak esan duelako, nik esan behar nuen guztia uste dut. Eta ados nagoelako berak esan duenarekin. Gainera, berak bere ibilbidearen errepaso egin duenean, nik ikusi dut nirea antzekoa izan dela, nik tesia nuen egin ingelesez, hori nuen egin, baina bestea bai, tesia eta, gero idazlan batzuk, ikerketa idazlanak, gauza desberdinak inditugu, baina ibilbidea oso antzekoa da, uste dut batera sartu ginela irakasle gisa unibertsitatean, urte berean, okerrez banago, hor nonbait. Eta urte berean segurazki irakurriko genuen tesia, 86an uste dut. Ez dakit, nik 86an o 85an ez dut gogoratzen. Orduan, segurazki, antzeko esperientzia eukitzeagatik, euki izanagatik oso antzeko iritzia dugu kontu honi buruz. Ez niri galdera hauek egin irakurri nituenean, pentsatu nuen, egingo dut, eta gainera esan zitzaigunez, ahal baldin bagenuen jarraian erantzun behar genuela. Nik egiten dudan lehenengo gogoeta da, hizkuntzak erabili behar direla, komunikatu nahi duzun hiztun komunitatearen hizkuntzen arabera. Hau da, nora heldu nahi duzun, zertarako erabili behar duzun horren arabera, erabili behar duzula hizkuntza bat edo erabili behar duzula beste bat, ez? Horrek gero izango ditu ondorioak, ez? Diskursoan esan nahi dut. Gero hemen esan denean zientzia egitea, egiten alda, egin behar da, oztopoak diren, eta segun zeri deitzen diogun zientzia egitea. Zientzia egitea esaten baldin badiogu prozesu guztiari, hau da, hasten garenean, lan egiten hasten garenetik, azken emaitzak argitaratzen ditugun arte, hor pasu desberdinak daude, egoera desberdinak daude, eta egoeraren arabera, segurazki hizkuntza bat bestea edo bi edo hiru erabili beharko dira, ez? Gure esperientzian, naturzientzien esperientzian, behintzat nire esperientzian, animali fisiologien esperientzian, zientzia laborategian egiten da, eta gero bulegoan, laborategian eta bulegoan. Eta orduan, egiten da euskaraz, segun zure lankideak euskaldunak diren, ala ez, nire kasuan nik lankide euskaldunak izan ditut, eta horiekin euskaraz lan egin dut, eta horrek esan nahi du, testuinguru inguru horretan sortu diren ideiak eta sortu diren kontzeptuak euskaraz adierazi ditugula. Behintzat, hasiera batean, gure artean hitz egin dugunean. Eta gero, ikerketa horren lehenengo emaitza, tesina, garai batean tesina, gero tesia, orain ez dakit master tesiak, ez dakit orain egia esan, ez dakit orain zer dagoen, enago oso, alde horretatik enago oso gaurkotua, ez? Horiek ere, gure taldean bintzat, euskaraz egin genituen. Txemak eman dituen arrazoiengatik. Baina gero dator, eta berriro hartuko dut bere ez dakit horrela esan duen, espezialistei, zure eremuan espezialistak direnei komunikatzeko urratsa, eta hori nazioarteko aldizkarien bitartez egin behar da, arrazoi batengatik. Nik lan egiten nuen gaian, nazioartean egongo ziren, ez dakit, kalkulatzen dut, 100-200 lagun mundu osoan horretaz zerbait ulertuko luketenak. Hoiek ziren gure lanaren hartzaileak. Orduan, eta horiekin ingelesez komunikatzen ginen, diot ginen nik orain erretiratuan hauelako jarduera horietatik, baina garai hartan horiekin ingelesez komunikatzen ginen, bai zientzia artikuluen bitartez,
eta bai kongresuetan, jardunaldietan eta holako mintegietan. Orduan horretarako ingelesa erabiltzen genuen. Baina hori ez da hor gelditzen, gero zientzia komunikatu behar da beste esparru desberdinetan, eta hemen ez da aipatu, baina irakaskuntza da horietako bat, oso importantea, eta horrek esan nahi du, ez alabeharrez ikerketa jardueran sortzen diren ideiak, baina bai horrekin zerikusia dauzkaten beste ideiak eta beste adigaiak eta komunikatu behar dira, hori euskaraz egin behar da, guk euskaraz egiten dugu, eta beste alde batetik, gero eta garrantzi gehiago daukan gizarte difusio edo edakuntzan ere aukeratu behar da hizkuntza bat, horri zientzia egitea deitzen baldin badiogu, hor ere euskaraz komunikatzeko beste esparru bat daukagu. Euskal Herrian, nik aspalditik defenditu dut gainera, hemen ez duela zentzurik gaztelaniaz, hemengo gizarteari begira eta idazlanei dagokienez ez duela zentzurik gaztelaniaz egitea, baina bai badu euskaraz egitea eta egin behar da. Eta gero galdetegi horretan, galdetzen zaigu zein diren oztopoak eta zein diren baliabideak, ez? Oztopoei dagokienez, gauzak asko aldatu dira, ez? Txemak esan duen bezala lehen, zailtasun handiak zeuden gauzak idazteko hitzak ez genituelako. Behar genituen hitzak, behar genituen terminoak ez genituelako. Eta gauzak asko aldatu dira. Ni lehen eman dut buelta bat hortik eta ikusi ditut hor inoiz ikusi ez ditudan gaiak eta inoiz ikusi ez ditudan hitzak ere. Gehienetan ulertu ditut. Ez dakit, ezagunak egin zaizkidalako, baina ez ezagunak inoiz irakurri ditudalako, baizik eta konturatu naizelako zer esan nahi duten, baina igual hartu dudan impresio handiena izan da, zenbat kontzeptu desberdin, zenbat berba desberdin bere beste garai baten inolaz ere ikusten ez nituenak, irakurtzen ez nituenak, ez? Horrek esan nahi du, 25, 30 urte hauetan ez direla pasatu alferrik, eta gaur egun alde horretatik oztopo asko ere gutxago ditugu lehen baino. Edozein kasutan euskaraz idazteko, eta nik hemen identifikatu ditudan bi esparru nagusi horietan euskaraz idazteko, edo euskaraz mintzatzeko, irakaskuntzarena eta zientzia divulgazioarena, azkenean oztopoa baliabideak ere badira. Zer esan nahi dut honekin. Normalean, unibertsitatean ibiltzen garenok, egin behar duguna da eskolak eman eta ikerketa egin. Eta gure bizitza horren arabera antolatzen dugu, gure lan baldintzak ere horren arabera izaten dira, eta ez da, testuinguru horretan ez da erraza, hortik ateratzea denbora, ateratzea ahalegina, gauzak idazteko esate baterako, bai ikerkuntzarako, divulgaziorako, edo edakuntzarako, edo irakaskuntzarako. Hori, beraz, oztopo bat da, ez. Baliabidea zentzu horretan, urria den baliabidea, denbora da. Eta gero baliabidei dagokienez, oso ezagunak ditugu, Eluiar, bezalako aldizkaria, edo gure fakultatean argitaratzen den Ekaia, aldizkaria azken bola honetan gainera indar handiarekin ari dena, eta beste medio batzuetan, irratian ere entzuten ditugu, norteko ferrokarrila bezalako programa baten, baina nik gero eta garrantzi handiago ematen diot interneti. Nik uste dut, eta gainera Eluiarrekin joan den urtean egin genuen, joan den urtean edo aurten, uste dut aurten argitaratu dugun zientzia pertzepzioaren azterketan, jendeak zientziari buruz duen pertzepzioaren azterketan, hor oso argi ikusten zen, adin tarteetan zehar analizia eginda, jende gazteak, eta jende gaztea diodanean hemen zaudeten batzuk gazteak zarete, jende gaztea 30 urtera arte gutxi gora bera,
erabiltzen duzuen informatzeko, oroar, informazioa biltzeko eta zehazkiago zientzia informazioa biltzeko bide nagusia internet da. Hortik gora beste medio batzuk erabiltzen dira. Baina adin tarte horretan internet da nagusia. Eta horrek denboraren ardatz bat markatzen du. Horrek esan nahi du denborarekin hori areagotu egingo dela. Eta horregatik uste dut alegina etorkizunean interneten kontzentratu beharko dugula. Hori izango baita informazio bide nagusia. Zientziari dagokionez ere bai. Noski, aldizkari arruntak, paperekoak eta liburuak eta bar hor egongo dira eta segurazki jarraituko ditugu irakurtzen, gero eta gutxago, segurazki ere, baina uste dute gero eta garrantzi gehiago eman behar diogula interneti. Eta internetarekin batera sare sozialen, Twitter eta holako sarei. Hor informazio iturri nagusia izango delako. Azken bukatzeko, azken gogoeta bat, tesia eta horren inguruan. Txemak bere botana izan du mezu bat, nik hasieran ez diot ulertu, gero ulertu diot, zientzia komunikazio espezializatua, uste dut hori indartu behar dela eta horretarako oso importantea dela tesia euskaraz egitea. Bueno, ni bat nator zurekin horretan ere, baina gogoratzen dut, eta hemen kepa dagoenez, gogoratzen dut duela urte batzuk kepaltonaga sari naiz, horti dago, lehen ikusi dut behintzat. Duela 15 urte berarekin izan nuen eztabaida bat, eta berak defenditzen zuen tesia baino tesina eta era horretako lanak zirela importanteak, laborategiko bizitza, gero azkenean bizitza, jendearen arteko, laborategiko kideen arteko elkarrizketak eta bar, azkenean tesinetan islatzen zirelako. Eta tesinak zirelako ikuspuntu horretatik zientzia jardueraren adierazle egiazkoagoak edo ez dakit horrela esan daiteken zintzoagoak tesiak baino. Nik beste jarrera bat nukan, tesiak defenditzen dituen. Gaur egun egia esan uste dut eztabaida harek etzeukala zentzu handiegirik. Importantea dena, segurazki, azkenean importantea dena delako hori guztia islatu behar delako testu batean. Eta testu hori gelditu behar delako Txemak esan duen bezala laborategian edo departamentuan zurekideek irakur dezaten eta gero etorriko direnek ere irakur dezaten. Azkenean ezagutza sortzen dugunean terminoak ere sortzen ditugu. Batzutan nahi gabe, beste batzutan lan egiten. Eta hori nonbait gelditu behar da islatuta. Gelditu behar da besteek ere erabil dezaten. Hori tesina baldin bada edo tesia baldin bada, nik gaur egun ez diot hainbeste garrantzirik ematen. Esan nahi dut, baina importantea, oso importantea da Txemak esan duen bezala. Eta nik honekin uste dut bukatzen dudala eta 15 minutu baina gutxago uste dut erabilitu dudala. Oso ondo, mila esker. Orduan, ordenari jarrik orain Eider, ezta? Bai, hori da. Nik aurkezpen bat prestatu dut. Honen gainean, pixkat improvisatuko dut besteek esan duten. Así cualquiera. Aizu. Nik hemen ikusiko dut. Bai. Nik gaur Eluiarren izenean hitz egingo dut eta Eluiarren ikuspegitik eta neurri batean behintzat zentratuko naiz komunikazioaren alderdian. Eta ez horren beste ikerketaren alderdian. Eta, honeak arrituan gogoetak oinarritu ditut gure egunerokoan eta ikertzaileekin ditugun hartu eman horretan eta datu batzuk ere ekarri ditut, balio kualitatiboa duten datu batzuk, baina, identitasgarriak iruditu zaizkit eztabaida honetarako, eta bai hasi nahi dut esaten nire asmoa behintzat ikuspegi baikor bat ematea dela Eluiarretik, arrazoi asko dauzkagulako baikorrak izateko, hau da bat, hemen euskaraz ari gara egun osoan zientziari buruz, eta holaxe, orduan lehenengo egingo duana izango da
atzera egingo dut. Egindako bideaz hitz egin nahi dut, eta aitzindariei, hemen jarri duan bezala, Elhuyarko aitzindariei lapurretan egingo diet, pixka bat. Batez ere, gaur hemen egin ditugun galderak, ezakit, Joxarra hor, egongo zean. Niko bete kusiko dut. Bai, batez ere gukein gaur ona ekarri ditugun galdera hauek, guk baino lehenago beste asko egin dituztelako noski, eta probatu dituzte bideak, eta aurkitu dituzte erantzunak kasu batzuetan, eta, Elhuyar aldizkariaren bilakaera kontatuko dizuet pixka bat, paraleloan jundalako euskerak zientzian izan duen bilakaerarekin, ezta. Elhuyar aldizkaria 1974an jaio zen, Joxarra jakingo du, Donostiako Goi Mailako Ingeniaria Eskolako ikasle batzuek sortu zuten, eta kezka nagusia hizkuntza zen. Txemak ondo kontatu dugu zein zen kontekstua, ezta, garai hartan. Eta beraien kezka nagusia orduan euskara arlo zientifiko-teknikorako egokitzea zen. Kezka horrekin buruan hasi ziren lanean, 1974an, eta nik esan dut baikorra izango naizela gaur, baina beraiek are baikorragoak izan ziren, zen 81an esan zuten helburua bete zutela. Helburua betetzat jo zuten lanean hasi eta 7 urtera, eta laxe jaso zuten Elhuyar aldizkariaren 25. zenbakiaren editorialean, hau esan zuten, egin diren 25 ale horiek gauza bat baieztatzen dute gutxienez, zientzi gaiez euskaraz idaztea posible da. Frogatu zuten, eta badakigu hala dela, ze hemen gaude, ezta. Hori 81an esan zuten, eta 81. urte hori, neurri batean behintzat inflexio puntu bat izan zen Elhuyar aldizkariaren historian edo, ze helburua betetzearekin batera beste bi erabaki gutxienez hartu zituzten. Bata izan zen kezkari edo hizkuntzari, euskarari protagonismoa kentzea eta edukiei ematea garrantzia, eta justu zenbakiaren editorialean ere jaso zuten hori, eta hauxe esan zuten, jendeak ez ditu euskarazko aldizkariak erosiko euskaraz idatzirik daudelako, bertan esaten dena interesgarria delako baizik. Hori 81an esan zuten, eta nik ezakit arrezkero zenbatetan esote dugun gauza bera esan, irakurri edo entzun. Eta bigarren erabakia izan zen nazioartera begira jartzea edo. Eta nazioartera begira jarri zirenez, ingelesa txertatu zuten aldizkarian, eta ordutik aurrera, argitatukotako artikuluen laburpena ingelesez ere argitaratzen zen, eta gainera, ikusten duzu, kimikazko artikuluak argitaratu ziren American Chemical Societyren Chemical Abstract aldizkarian. Orduan, nazioartera begira jarri zirenean, eta jurnala edo buruan izan zuten momentuan, ikusi zuten hori euskaraz ez, euskaraz ere baina ingelesez ere egin behartzela. Pixkat aurrerago 85an bitan banatu zen Elhuyar aldizkaria. Alde batetik divulgazioa eta bestetik ikerketa. Orduan sortu zen Elhuyar zientzia eta teknika aldizkaria, 85ko abenduan argitaratu zen 0 zenbakia, eta hori da gaur egungo aldizkariaren arbaso zuzena. Eta bestea, ikerketa artikuluak argitaratzen zituen Elhuyar espezializatuak jarraitu zuen, baita ere, lanean, eta azkenean 86an bertan bera gelditu zen. Ikerketaren bidea edo Elhuyarren orduan amaitu zen, eta gaur egun Elhuyarren bizirik dagoena zientziaren komunikazioa da, euskarazko zientziaren divulgazioa eta komunikazioa, eta aldiz ikerketaren emaitzak edo argitaratzen zuen euskarazko aldizkari hura, jurnala izan ziteken hura, ez da existitzen, eta, eta nik gaur egunetik atzea begiratuta, zentzuzkoa eta ibilbide logikoa ikusten diote horri, ez da. Orain, galdera bat, guri askotan egiten diguten galdera bada, komunikazioari eta divulgazioari buruzko foroetan eta parte hartzen dugunean, eta da zergatik komunikatu zientzia eta teknologia euskaraz. Erantzuna ez dut nik emango, Txemari lapurtu diot. Leno, gainera berak oso ondo azaldu du hemen jasota dagoena, hau berari galdetu genion, Elhuyarko lehendakaritza hartu zuenean, aldizkariako egin genion elkarrizketan horixe bera galdetu genion, hau da bere erantzuna, lehen ondo garbi azaldu du
honen atzean zer dagoen, eta hemen honea ekarri dut, nik ere, berak bezala, konpartitzen dudalako ikuspegi hori, eta ikusten dudalako baietz, bai ezinbestekoa dela euskararen normalizazioarentzat euskarazko komunikazio espezializatua egotea, eta hala ere, edo ikerketa lanak ingelesez eta nazioarteko foretan argitaratzeak ez duela esan nahi zientziaz ezin denik euskaraz egin, eta batez ere Batxemak eta Teinakok ere esaten zuten bezala, zientzia ezin denik euskaraz egin eta ez denik euskaraz egiten, eta gainera egiten da, eta jarraian erakutsiko ditudan datu batzuetatik nik hori ondorioztatzen dut. Zailtasunei buruzko parrafo, diapo hau neukan, baina salto egingo dut, ezagutzen ditugu zein diran euskarak dituen zailtasunak oro har arlo profesionalean, diglosia egoeratik eratorritako zailtasunak dira, eta beste arlo profesionaletan bezala, zientziaren arloan ere badauzka, ezta. Zailtasun horiek gainditzeko, esan duguna euskaraz zientziaz euskaraz egitea garrantzitsua da, eta zientzia euskaraz egitea ere, alden neurrian eta ikerketa taldearen ezaugarrien arabera ere bai. Eta horretarako bitartekoak behar dira, euskarriak behar dira, eta Eluiar hori da, edo Eluiarrek arlo horretan lan egiten du, ezta. Eluiar sortu zen euskara arlo zientifiko-teknikora egokitzeko kezkatik, eta arlo horretan lanean segitzen dugu, orain ere, eta zientziaren komunikazioaren arloan segitzen dugu. Eta gure lana da hori, zientzia euskaraz egitea eta zientziaz euskaraz egitea lagunduko duten euskarriak sortzea, aukerak bilatzea eta motivazioa eragitea ere bai. Horretarako, hainbat proiektu garatzen ditugu, hemen batzuk zerrendatu ditut, ez dut, naiz hasiko azaltzen zer diran, proiektu hauetako bakoitza zer dan, baino gauza bat behintzat esan nahi dut, eta da, proiektu hauen bidez guk bi funtzio gutxienez bete nahi izaten ditugula. Eta bat da, proiektu hauen emaitza edo baliabidea dela, euskara zientzia aritu nahi duzuen ikertzailontzat, eta aldi berean aukera ematen dutela, edo aukera ematen dietela ikertzaile horiei zuzenean parte hartzeko euskarazko zientziaren komunikazioan eta zientziaren sorkuntzan. Eta bukatzeko hasieran aipatu ditudan datuak. Datu kualitatiboak dira. Esan dut, zientzialarien artean gaude eta hauek duten balioa da, leiho txiki bat dira. Nik gaur hona ekarri nahi izan dudan leiho txiki bat, baikor izatera laguntzen didatelako datu hauek. Datu hauek ekarri ditut Eluiar aldizkariaren gai librean ataletik. Atal hau 2009an sortu genuen, eta euskaraz zientzia eta teknologia idatzi nahi duten ikertzaileei aldizkariak eskaintzen dien atal bada. Aldizkariak betidanik argitaratu ditu ikertzaileek bidalitako divulgazio artikulak, baina ez zegoen atal bat propio haientzako. Eta 2009an sortu genuenean gure buruari esan geniona izan zen, dagoenean argitaratuko dugu, eta ez baldin badago, txanda pasa egingo dugu, ezta? Azken finean, hemen argitaratzen ditugun edukiak ez dira enkarguzko edukiak. Ikertzaileak bere kabuz nahi duelako idatzi eta bidaltzen digun divulgazio artikulua da, eta ez genekien, ze volumen hartuko zuen, baina, bilakaera oso ona izan da, ikaragarri ona izan da, hortxe dauzkazue zenbakiak. 2009ko urrian sortu genuen, eta taula mugitu egin da, ikusten egin naiz, bertsio kontu bat izango da. Lerro bat bera, pasa, 2009an 3 argitaratu genituen, eta 2010an 6 aldizkariak 11 zenbaki argitaratzen ditu urtean, horrek esan nahi du erdietan baino gehiagotan argitaratu zala atal hau. 2011 eta 2012an zenbakiko bat edo gehiago argitaratu genituen, eta 2013an aurten 2 eta 3 argitaratzen ari gara. Eta itxaron zerrenda daukago gainera. Horrek guri aditzera ematen diguna da, ikertzaileok badaukazuela euskaraz komunikatzeko interesa, eta horretarako espazio bat ematen zaizuenean, erantzuten duzuela, eta gu
oso pozik hartzen ditugu, beraz, gonbidatuta zaudete atal horretarako edukiak idazteko, nahiz eta orain, momentu honetan, Kafe Luiar sarien edizio berrian martxan dagoen, orduan, gomendatzen dizuena da, orain, momentu honetan, Kafe Luiar sarietara aurkezteko zuen divulgazio lan hori. Eta hau, amaitzeko beste datu batzuk, EHUko prentsa zerbitzu espezializatuari dagozion datuak dira, zerbitzu hau Luiarrek 2008tik ematen dio EHUri, eta, bueno, euskararen erabilera datuak ekarri nahi izan ditut, zerbitzu horri lotutakoak, niri onak iruditu zaizkidalako. Lehenengo taulan jaso ditut 2008tik landutako albisten kopuru osoa, 282 albiste landu dira guztira. Eta horietatik 163tan ikertzailea euskalduna zen, albiste horren atzean zegoen ikertzailea euskalduna zen. Egunekotan 148. Bigarren taulan, netzako datu hori ona da, ez da? Bigarren taulan beste datu mota bat jaso dut, norbaitek pentsatu dezake, gauza bada ikertzailea euskalduna izatea, eta beste bat albiste hori edo eduki hori edo hartu eman hori euskeraz garatzea, ez da? Eta nik ere gauza bera pentsatu nuen, eta horregatik datu horren bila jo nintzen. Zoritxarrez, erregistrorik ez da gordetzen, datu horren erregistrorik ez daukagu 2008tik hona artekoa, baina badaukagu aurtengoa, aurten landutako albistena. 28 izan dira, horietatik 19tan ikertzailea euskalduna zen, eta 16 landu dira euskeraz. Eta euskeraz landu direla esaten dudanean, esan nahi dut ikertzailea guri informazioa euskeraz bidali dugula, idatziz jaso dugun informazio hori euskeraz jaso dugula, eta hortik aurrerako hartu eman osoa euskaraz izan dela. Horrek esan nahi du albisten 40% landu direla EHUrentzat euskaraz aurten. Nik niretzako oso datu positiboa da, eta gainera, baikorra naiz, pentsatu nuenean, Mailunguru honetarako datu hori bilatu nahi izan nuenean, ez nuelako uste, hain ona izango zenik datu hori, eta horregatik erakutsi nahi izan dizuet. Eta, kontziente naiz bai, segurazki euskarak zailtasunak izango dituela noski EHUn ere eta unibertsitatean ere, baino guretzat komunikazioan lan egiten dugun eta euskarazko zientziaren komunikazioan lan egiten dugun non ikuspegitik unibertsitatea oasi bada, oasi txiki bada, eta hizkuntzaren erabileran alde ikaragarria nabaritzen dugu unibertsitateko ikertzaileen gana jo, edo zentro teknologikotako ikertzaileen gana jo, edo enpresen IG unitatetara jo. Eta oso segurazki horrek zerikusia handia izango du, baina esaten zuen kontu horrek hezkuntzaren parte dela unibertsitatea eta irakaskuntza euskaraz ematen den heinean, aipatzen genituen euskarri horiek euskaraz naturaltasunez zientzia hitz egiteko eta zientzia euskaraz sortzeko euskarri horiek unibertsitatean sortzen dira eta erabiltzen dira. Horregatik, baikorra izan nahi izan dut gaur, eta bukatzeko ondorioak hauek, zientziaz euskaraz egin aldela, egin behar dela eta egiten dela, zientzia euskaraz sortu aldela eta sortzen dela, eta Luiarrek hor behar diren bitarteko horiek sortzeko lanean jarraituko duela, hemendik aurrera ere. Eta bukatzeko, argazki baikor bat, nire lankideen argazki baikor bat, mezu honekin amaitzeko, mila esker. Mila esker, Joserra, zuritzen da. Agur bildo. Ia, badabil, ez da? Ez dakizu zelako posa daukadan, eta gaina ez dut berbarik egin behar, zeia dana esan da dago, eta orduen esango dut nahi dudana. Eta banekien ez hori gertatuko zanik, saiatu nintzen pixka bat, nola hau naturzientzien topaketa dan, biziaren zientzien topaketa dan, biziari buruz berbaiti. Uste dut egoki dela lekua, eta gero zuek epaituko dozue zer ikusirik daukan hemengo gaiarekin, ala ez. Lehenengo afirmazio bat engo dut. Harrituko zarete, baina esango dut, zientzialariak personak direla.
hori ez da tontakeria. Esaten dodanean, ze animaliak ere bagara, noski, baina zek bereizten gaitugu edo animalien gandik. Ezerk bereizten bagaitxo. Hori da kontua. Nik horri 1000 buelta eman dizkiot buruan, eta uste dute gauzatxo bakarra edo pixka bat diferentea daukaguna dela, berbaiten dakigula. Berbaiten dakigula, modu berezian, eta hori erabiltzen dugula komunikatzeko. Hori da nire lehenengo idea. Claro, orduen berbaitzen badugu, erabiltzen dugu gure elementu naturala, hizkuntza. Eta hemen esan dire gauza batzuk eta matizatu nahiko nituzke, terminologiarekin eta zerak eskatzen da jentea, ni sekula enaz horretaz eskatu. Zergatik? Bueno, oain ari gara terminologia zareak egunduz programa oso interesgarria, oso gustura nau, eta uste dute asko ikasten ari garela. Harrituko zarete, baina hizkera teknikoa esplikatzen omen dut, eta nik ez dut sinesten hori ezer espeziala da nik. Nik uste dut, gure hizkera dela guztiz naturala, guztiz normala. Ni fisika esplikatu da nien unibertsitatean, eta egoek izan dien nire ikasleak, beti izaten dut, oso txartu ingo gendun berba, baina zeo zer ikasi dabe, hau dabil nanogunia zuzentzen. Eta neuka erakatsi notzon lehenengo fisika unibertsitatean. Hori da niretzat posgarri ikaragarria. Eta horretarako nien nintzen pentsatzen jarri, ia terminologiari neukan ala ez. Esan egiten nuen eta kito. Zain zuzen ere, termino guztiak hizkuntza naturala dira. Beste guze bat da, geuk berbaiten dugunien fizikan, esan nahi espezialtsua emoten dut zaula. Hori da kontu bakarra. Aktibatu egiten dugu barruan daukaten posibilidade bat. Besterik ez. Zue bardin, zuk esan duzu orain, hainbeste hitz arraro topatu dituzula horko zeretan, posterretan. Nietzat gozada bat izan da posterrak irakustea. Benetan. Baina, ezke natural hartu ditut. Ez di izen gauza raro niretzat. Gauza batzuk ez nituen ulertzen. Baina hori da biologiarik ez dakilagako. Ez zuek ez dakizuelako, nik ez dakidalako. Problema neuria da. Eta ikasleak unibertsitatera doaz ikastera. Nik ikaslei esaten dit, nik badakit euskera badakizuela, bestela ez etorri. Euskera zitze egingo dut. Oain, beste guze bada, ia ulertzen duzuen nik zer esan nahi dodan nire berbaiteko modu natural horrekin. Hori da. Ni beti sentitu naiz eroso, naiz eta ondino iztegirik ez egon, fizika esplikatzen. Ze, txemak esan duen bezala, 77an ja klaseak extraofizialak ematen genituenien, ez gunkan ezer. Hori baino lehen hau UEU martxan zegoen. Eta lehenengo iztegia, nola baita esateko, fizika iztegia atara gendun 79an. Eta orduen nola hitz egiten gendun aurreko urteotan. Ni 71an hasi nintzen unibertsitatean irakasle. Eta lehenengo urtetik apunteak euskeraz neuzkan. Nire estilora, bale? Ulertzen da? Beraz, hori lehenengo puntua. Zientzilariak hitz egiten dube, euren hizkuntza normalean, naturalean, hitz egiteko modu naturalean hitz egiten dute, eztabaidatzen dabizenean. Beste guze bada gero ia guztiz termino zehatza erabiltzen duten ala ez. Ni orain nabilen bezala, ni en nabil pentsatzen ze berba aukeratzen dudan. Ataratzen dana, atatzen da, baina esaten dut nahi dudana. Ez padagoitik, betik. Beste guze bada gero idazten dudanien zer egiten dudan. Baina hemen, ataratzen dana. Beraz, lehenengo puntua hori. Niretzat funtsezkoa da divulgazioa. Divulgazioa da gizarteari begira gure lana justifikatzeko dekogun armarik onena. Ez badugu esplikatzen gizartean zer egiten dugun, zelan emango dute dirua nahi dugun nahiteko. Eta posible. Ordena salduen behar datzegu, eta ekitaldi hau da horren adibide bat. Bueno, hori da lehenengo gauza. Esan dizuet biziari buruz hitz egingo dudala. Justu hau prestatzen dengoela, Euskal Telebistan hasi dira dokumental batzuk ematen. Ez dakit ikusten dituzuen, niretzat oso interesgarria dira. 6 dira, nik lehenengo ikusi nuen azkena Bilbon,
egon direlako Euskal Herritik, eta hori da euskera jendea. Eta hor kontatzen da euskararen historia. Misterio bat da. Topagune hauen prentsaurrekoa emotera deitu ninduten UEUkoak, oso lagun ona direnez, eurekin joan nintzen. Ez horregatik laguna direlako, baizik eta idearekin guztiz ados nengoelako baino. Eta orduen, klaro, kasualidadea, aurkezpena izan zen, Koldo Mitxelena kulturunean, hemen, Donostian. Eta ze idea etorri zitzaidan burura esateko, Mitxelenak esaten zuena, baina euskararen jatorria ez da misterioa. Ze, jente asko dabil, keskatuta nondi gatozen. Non nondik etorriko gara, biziduna bagara, arbasoak ditugu, zein diren? Nok daki nondi gatozen gu, bardin da. Horrek enau keskatzen. Nik eskatzen hau aurrera begirako kontuak. Eta benetako misterioa, Mitxelenak esan zuen argi eta garbi, ez da euskara nondi datorren, bizirik nola dagoen baino. Horrek eskatzen hau ni. Nola dauden bizirik. Eta dokumental hori espadozu ikusi, ni propaganda egiten dut hemendik, ikusi deizuen, hain zuzen ere, biziaren kontua hor kontatzen dalako. Hor, misterio hori kontatzen da. Bueno, eta misterio horrek deko soluzio bat. Lehen hemen eskumako partetik Inakok esan dugu, hiztun komunitate bat behar da. Bizirik egoteko hizkuntza bat, eta berri du metafora batekin esango izuet, niretzat hizkuntza da organismo bizia. Iguala. Elementu guztia dauzka. Noiz bat sortu da, etengabe aldatzen ari da, eta azkenengo 30 urtea dire aldaketa horren erakusgarri. Gu gara, euskera zientziaren arloan, gu hemen gaudenok, ez ni, euskera zientzia arloan sartzeko izugarrizko aldaketaren froga, edo froga, kasu honetan, aldatzen joan gara, egokitzen joan gara, bizidunak zer egiten dute. Baldintzak aldatzen dira, gu egokitzen gara. Eta hizkuntza bardin, etengabe ari dira aldatzen egoera berrietara. Bueno, beraz, baina importantena da bizidun berezi hori hizkuntza, organismo bat bada, elementu batzu ditu. Eta elementu nagusia da komunikazioa, normal. Komunikatuen behar da. Gu gara zelula txikitsu batzu bezalakoak, eta batetik bestera komunikatzen ez badugu ezer, ez da osereinik. Eta hizkuntza da komunikatzeko erabiltzen dugun bidea. Baina aldi berean, komunikatzen den momentuan biziri dago. Orduan, ze pasatzen da? Gutxienez bi behar direla. Gutxienez. Bestela ez da komunikaziorik. Orduan, hori da problema. Hiztun komunitate bat sortu behar dela. Besterik ez dago. Eta hiztun komunitate horretan bizi da hizkuntza. Eta persona bakarrak ez du komunitaterik osotzen, ez dau bizitzarik, ez dau ezer. Fosil bat bihurtzen da. Zuen hitzak erabiltzen ditu da propos. Fosil bihurtzen da. Eta hori horrela da. Fosila oso interesgarria da estudiatzeko, eta askok tesi doktorala ingo zen duen fosilei buruz. Informazio ikaragarria ematen dute fosilak. Baina jain fosil eginda, ez dakindik orain genomarekin eta gauzoiekin berriro fosil bat birpiztu daiteken. Ez dut uste. Ez naz espezialista. Orduan, kontua da, hizkuntza behar duela hiztun komunitate bat, eta edo arlo batean hiztun komunitaterik dago, edo arlo horretan hizkuntza ez da existitzen. Bietako bat. Orduan, hoxe da gure problema. Guk erabaki genduen, erabakirik importantena hartu genduena unibertsitatean, izan zen. Fisika hor dago, fisika da arlo bat. Fisika esan dut, nire arloa zalak, baina bardin biologia, bardin dit. Erabakitzen dugu berba ingo dugula, besterik ez. Eta ziginen hitz egiten, ze konzeptua gu bagenekin beste hizkuntzak ere badakizkigu. Baina hizkuntza besterik ez da, koordinatu sistema batzu bezala batetik bestera pasatzen da, transformatu egiten da, eta kito. Idea berbera bi modutera esaten dugu. Danok gara hemen hizkuntza 2 edo 3 edo 4 dakigunok. Horrela da. Bueno,
Orduan, nola enaz ni pozik egongo, ona etorren izenean, ikusten dodalako biologian gitxienez, hiztun komunitate euskaldun bat existitzen dela. Gitxienez, 150 persona badaude. Gai direnak, edo zer gauzataz, biologian tranquil hitz egiteko. Ez gauza guztiekin, eta ez gauza guztietaz. Ez da posible. Ez da inon hizkuntza bat, arlo guztietan berbaiten dakienik. Ez da txinatarrak ere. Ze beti egongo da gairen bat eskapatzen zaiena. Orduen, problema zer da, txikia garela? Bale, bada, egia da, txikia da. Baina horregatik lehen, zuri esate izut orain, lehen goizian, hitzaldia entzun dodanien ni burua beste leku batetan esaten dodanez, ikusi dut insektoak direla bizidunen 176 gitxi gora bera. Eta insektoak txikia dira. Eta segurrasko gure espezia desagertuko da, eta insektoak segituko dute. Bueno, hoize da nire gaurko metaforaren, eta nik ez dut gehiago berba egingo, ze hauek esan dute dana. Orduen, asuntoa da, biziri gaudela, importantena ez da nondi gatozen. Euskara bizi-biziri dago, eta frogatzen ari da etengabe, arlo batzutan, bere akats guztiekin, bat, bizirik dagoela aldatzeko gaitasuna daukala. Gaur egungo euskara, eta ondela 30 urteko euskara, ez da bat ere berdina. Ni asko gustatzen zait zarrekin hitz egitea. Zarrek beste modu batera hitz egiten da euskara. Baina, ez da etenik, haren euskeratik, gero gu erdian gauz, ni ere zarren taldekoa naiz, baina esain beste. Nik ikasle izaten diatzuek ez tozu guk bezala berbaitzen, ez da pentsau ere. Esa moldeak, ordenak, esateko moduak, oso desberdina dira, baina euskaz hitz egiten duzue. Ulertzen da, gai zaete egokitzeko baldintza berrietara. Eta, klaro, biologiari buruz berbaiten dozunean, arraro xamar hitz egiten duzue. Baina ez arraro xamar euskera erabiltzen ez dozuelako. Baizik eta zuen gaiak behartzen zaituelako aktibatzera elemento batzuk persona normalak erabiltzen ez ditugunak. Betik ez. Hori da, ez da serioa da idea, Jakin behar da, edo zein hizkuntzak dituen elementuekin, edo zein gauzain daitekela. Lehen nik amaituko dut hau, ze ez gehiagirik esateko, baina lehen esan duzu itzulpenak ere inditu dela. Nik itzulpen batzuk egin ditut, bai, egia da. Eta asko estimatzen ditut egin ditudan itzulpen batzuk, baina nire itzulpena pixka bat sui generis esan dira. Esate bateko, Einsteinen lan originalak itzulin dituen bere garaian. Artikulu famatuak, Annus Mirabiliseko artikuluak, edo berak egindako liburu pedagogiko bat. Einsteinek irakurri dudan erlatibitate teoriari buruzko libururik pedagogikoena Einsteinen testua da. Beitu zu. Harek esplikatzen zuen bere hitz normalekin, zer eta oso konzeptu jentearentzat arraru omen zana. Baina ere hitzekin oso argi esplikatuta zegoen, eta hitz normalak erabiltzen zituen. Bai? Orden, itzuli aurretik lehenengo estudiatu behar izen nuen aixedana, nire espezialitatea zalako, erlatibitatearen teoria, eta ondo ulertuta gero, eta klaseak emonda gero, ikaslei eta nire ikasleak sufrituta gero, erlatibitatearen teoria, mekanika ematen gendu nien lehioan, bai? Axe ulertuta gero ausartzen nintzen, ja, axe euskaraz ipintera, baina zer zan euskaraz ipintea, beste kreazio bat zan. Esan itzulpen soila. Azken batez, itzulpen bat egiten dugunean hartzen dugu konzeptua, hemen barruan ligeritzen dugu, edo nola esaten duzu orain, ligeritzen dugu, edertu, bardin da. Ulertzen duzu bardin, esaten badu ligeritzen dugu, edo aurnartzen dugu, edo nahi duzuena. Ulertzen duzu. Eta gero botatzen ditut iz normalekin, gauza berak. Nire hitzekin. Orduen horixe da. Kontua da, zertara, niretzat importantena rollo hauetan guztietan da, bizirik egotea. Eta hiztun komunitatea dau bizirik, honelako gauzak egiten baditu. Orduan, akatsak danak, baliabideak gitxi, baina landa guztiz ere, hemen 150 persona, ari zaite, egun osoan, biologiaz euskara utzez. Eta nik ez dugu besterik. Hori da, ez da.
batzu ditugu eztabaidatzeko, baina ez du ematen hemen eztabaida ondori dagoenik, ezta? Orduan, nik bai galdera bat luzatuko dizu zuri, Joserra, zuk esan duzu, zuk garai hartan, ziztegirik ez zegoen zer, zuk esan egiten zen, ezta? Eta orduan, badirudi besteren behar izanik ez zegoela, baina hori etzen nahikoa, ezta? Ez. Gauza zinen, nahiz eta iztegirik ez egon, gauza zinen eskolak ematen hasteko. Bai, ba. Eta ikasleku ulertzen zuten, antza, baina etzen nahikoa. Ez. Gero orain dino ere ikasten ari naiz nola esan gauzak, eta nola ondo esan, baina hori da ba, aldatzen, egokitzen goaz etengabe. Maila igotzen dugun neurrian, nire ikasle, nik klase bat emoten dudanean, niretzat gauzarik importanteena da zer galdetzen duzten. Horre behartzen nau, buelta bat emotera, eureri esplikatu alizateko. Edo euren keska edo horri buelta emateko, eta horrek findu egiten da gauza. Gaur egungo testuak, eta hori dela 30 urteko testuak, ez dira berdinak, Nik irakurtzen dut gaur egunean Elhuyar eta esatut, kontxo, hauek zeo zer ikasi dabe. Gustua da irakurtzea. Claro, ikusten duzulako gozo, ikasi da asko, estiloa lantzen, hasik eran latza da gauza, punta zorrotzak ditu, min ematen du, pixka bat, ogorra egiten da, baina hori fintzen doa, eta ikasten dugu. Eta honelako ekitaldia dira instituzioen ere ikasteko bestek zer egiten dute. Entzun eta iba, kontxo, ide hori ze hona, edo bestea, edo honek esan moldea berabili dut eta zein tezgarri. Hoi da, azken batez komunitate bat gara, komunitate batean trukatzen bada informazioa badanak hartzen dugu onura. Hoixe da. Ez dakit. Hola da. Iñako, Eider, baduzue besterik izateko? Ez, nik bai esan nahiko nukena da, azkenean Elhuyarretik egiten dugun lanean, joan eta etorriko bidea dela nolabait, ezta? Esan nahi duena da Elhuyarrek lan egin du zientziaren edo euskarazko zientziaren normalizazioan, terminologia sorkuntzan eta hainbat alorretan, eta gero lan horren fruituak jasotzen ditugula Elhuyarretik zientziaren komunikazioa egiten duguna. Guk euskarazko zientziaren komunikazioa egin nahi dugu, zientzialariok ikertzen duzuena eta dituzuen emaitzak gizarteari helarazteko, horretarako zientzialariok behar zaituztegu, eta euskaraz ari diran zientzialariak behar ditugu. Eta horregatik, aipatzen duen joan etorriko bidea dela, ez guk baliabide horiek sortzen eta ematen ditugu, eta gero hortik lortzen ditugun fruituen bidez, gizartea egisteko aukera daukagu, eta horregatik Joserrari bezala niri ere segulako poza ematen dit horrelako foro bat, natur zientzietaz, 250 pertsona euskaraz ari direla ikustea, ze hori oso izugarrizko lehengai ona da guk egiten dugun lan horretarako, eta da zuek egiten duzuen lana gizarteari kontatzea, eta kasu honetan gure hizkuntza natural horretan euskaraz kontatzea. Besterik ez. Iako? Nik gauzatxo bat bakarrik aprobetxatuko dut, nire ibilbidea hitz egin duzunean aipatu duzu, Miren Bego Urrutiarekin batera ibili ginela blog bat idazten euskaraz Wandreak, gero hortik liburu bat atera zan, Animalien aferak liburua. Hori orain etenda dago, besteak beste katedratik, katedrak ematen dira lanak ez didalako usten, denborarik esertarako ere, baina katedratik hasi gara ateratzen orain beste blog bat, hau gai askotarikoa, zientzia kaiera du izena, joan den hilabetean hasi ginen, eta aprobetzatzen dut zuei konbitea luzatzeko blog horretan idazteko, divulgazio blog bat da. Beraz, eta gainera nahi dugu alik eta jende gehienen gana iristea, beraz, konbidatuta zaudete. Hori da, aprobetsatu nahi nuen hori esateko. Nola aipatu
Nola lehen esan dudan, interneten alegin handia egin behar dugula, ni sinetxetan nago, zientzia kaiera. Bueno, badaukagu tartetxo bat zuen gandik zerbait entzuteko, edo galderak egiteko. Badokazue, bai. Bai. Ez dakit ondo ikusten dudan argazki hori, Fernando Mijangos naiz, kimikaria. Eta ez dakit ondo ikusten dudan argazkia, baina argazkia bera iladatzen du egoera bera be. Naturzientzien lehenengo topaketa. Gustora, benetan. Gogoratzen do Larraunakoak olan kimikari ikerlariek egiten genuen eta. Eta ikusten du behan, UEU bultzatuta, Udak Euskal Unibertsitatea bultzatutakoa. Eta laguntzaileak, Gipuzkoako Foru Aldundia, naturzientziakoek ze ondo topatzen dute lekua ondo babestuta egoteko. Jaurlaritza be handago, baina ez dakit eskerrian moztu, eta eskuma moztu, eta goitik moztu, eta dolbeti moztu, eta baina ez dut UPVHU ikusten. Eta hori esaten dudanean burura etortzen jat orduan ze egoeran gaude euskera eta UPVHU. Eta ez du gehiago esaten. Zu, maite. Esan zuetzako, berria. Kaixo, arratsaldeon. Joserra aspalditik ezagutzen dut eta pixka bat Txemak esan dio nahiko altzen 71ko bere fisikako lehenengo jardunak, alegia esaten zuela, nahi zuen bezala adierazten zituela, bere klaseak edo bere emanaldiak egiten zituela, baina ni badakit Joserrak ibilaldi luzea egin duela terminologiaren bidean, eta aipatu duenez, hiztun komunitateak aipatu dituenez, hiztun komunitate zabalaren barnean badago adibidez topaketa hauetako hiztun komunitatea biologiarena o naturzientziena, ezta? Eta orduan behar bada 71an baino gutxiago aske gera edo da komunitate honetan sartu nahi duen persona. Alegia jakin behar du komunitate honek nola hitz egiten duen, ez? Bere alorreko gaietan. Eta, egin da 30 urteko, 35 urteko bidea, eta zentzu horretan enuke gaizki ulertzein nahi Joserrak esan duena, ezta? Alegia, bai dela importantea terminologia jakin o ez jakin solastea, konplejorik gabe, espresatzea. Ni neuk ere getariar batekin bizi izan nintzen 4 urte piso berean biziz biologia ikasten, eta erderazko terminologiakin hitz egiten nuen euskeraz, gai guzietaz, da Bartzelona gainera, naiz eta gure ikasketa guztiak espainieraz izan, ezta? Orduan, importantea da hori, mezu hori oso garrantzizkoa da, baina baita ere, nolabait, exigentzi puntu bat jarri bertzaio gaiari, alegia, hiztun komunitate bakoitzak baduela bere jerga, bere terminologia, eta hurbiltzeko eta haietara hurbiltzeko 35-40 urte honetan egin den saioara arrimatzen, hurbiltzen jakin behar duela, ez? Nolabait ere, enuke ulertu nahi, jende ulertzei nahi, Joserraren hitzatik utzikeriarako pausoa, ez da? Ni badakite, beak, ez duela hori esan nahi, baina esan duen bezala uler zitekeen eta horretik egin dut aklarazio hau. Zer esanik ez, zuk historia ezagutzen duzu uni bezain ondo. Garaikidea gara, eta zuk badakizu nola zizan historia,
lehenengo naturzientzietako hiztegi famatuarekin, jakinekoarekin, bai? Eta gure aurrekoak nortzuk ziren, jakin taldeko personaje importante asko, eta zer esanik ez, aldi berean hori esatearekin batera, zu badakizu, parte hartu gondula batera Uzeiren sorreran, eta Uzein izugarrizko lan terminologiko hona izala. Baina, bueno, esan nahi dutena, zurrunbilo horretan sartuta zegoen. Batetzi zegoen guk egiten genituen testuak, eta bestetik sortzen genituen sortu behar zirenak. Inolako konplexurik gabe. Nik hori esan nahi dut. Aber, ulertzen da. Ez tala itxaroten egon behar Uzeiren lan hain arte, ze zuzeu ere bertan zinen, eta neue bai, eta ja ordurako einda geunkan, ze aurreko artikuluak ja anaitasunan eta idazten genituenak zientziakoak ziren. Eta hori ja 70 bauaz. Ulertzen duzu? Baina ez ginela geratu itxaotenia noiz dauen terminologia hori egiteko. Gero horrek sortu zuen premia. Horrek sortu zuen premia, zeia, hasi ginen biltzen, eta zu bertan zinen, lehenengo udako Euskal Unibertsitateetan, eta zer demontre Elujarrekoekin. Hor atara dauzun argazkian agertu die gure lagun zaharrak, Mandrez eta Mikel Salbide eta konpainia guztia. Bai. Eta hango eztabaida zan nola adostu terminoak urrengo kursorako. Eta biltzen ginen egun, ni fizikan, konkretuki Elujarrekoekin, Bilboko bakarra nintzen, zebesteak hemengo ziren, Donostikoak, eta Bilbotik etortzen nintzen adostera. Eta adosten genituen terminoak eta aurrera. Eta gero etorri izan Uzeirena. Batak ez du bestiak entzen. Biak doaz aldatzen batera, eta batak eragiten dio besteari. Ze testuak egitean behar gendun bestia. Terminak ipintean beste testu bat sortzen genituen. Horrela esan. Orduan, ez dut esplikazio handirik emon behar. Badakizu. Beste galderari paldago, bai. Bueno, eskerrik asko Lauroi, egia esan oso mezu puzgarri eta esperantzagarria izan da, baina nahi benetan trauma bat suposatu diazue. Horrentxe esplikazuko dizu ez eba. Izan ere, bueno, ni EH nahi naiz tesi egiten. Eta, bueno, baina arte lasai nintzen, esan nahi dut, nire taldeakin ikerketa egiten dut euskeraz, taldeko kide guztiekin baita nagusiekin ere euskeraz egiten dut. Hor arte ondo. Publikatu ere inglesez egiten dut, bueno, ni uste arrazoiak argitu zuela zergaitik, baina, eta hemen nire trauman oinarria, asko azpimarratu duzue tesiak euskeraz argitaratu edo presentatu behar ditugula. Nire taldean, eta kasi nik ere, hori ez dut planteatu. Bueno, guk baditugolako presio batzuk, esan nahi dut kurrikulum aldetik, edo ez dakit nik ere nundik, batetik diana publikazioak atea behar ditugula alik eta gehien, bestetik tesi europarrakin behar ditugula, eta horrek azkenik gero abeira asko errazten digu, gero bertan zientzia egiten segitu ahal izatea. Eta besteik gabe, ez dakit gogoeta honekin usten zaituet, ez dakit zehose bat ezuen nahi kontzientzia bisa lasaitzeko, edo esotedan galdera hau hemen aulki buelta hontan erantzutekoa. Besteik gabe, eskerrezo. Nire erantzun laburra, baina zuen ikerketari buruz, zuek euskeraz idazten ez baduzu, zeinek idaztiko du orduan? Inork ez? Bueno, ez, eta nik nahi izten badidazu esaten, gu beti kejatzen ginen, bueno, kejatu edo, ez, kejatu berez, esan egiten gendu, kejatzia. Lan doblean behar gendula guk euskaldunok. Hori zen da gure patua. Nik ez diot garrantzirik ematen, baina aldi berean bi aldiz egiten nuen hausnarketanik. Eta hori esan kaltegarri. Ulertzen da, buelta mon behar zaio tortillari. Ze bestela, tortilla erre egiten da, normal. Ulertzen da zo? Orduan, kontua zen, badakigu euskaldunok lan doblean behar dugula. Badakigu gogorra dela evidentzia guztien kontra euskera aukeratzea. Hori, horlan da. Arestik usteot esaten zuela, ojala jaio espanintza euskalduna, baina kasualidadea. Ulertzen duzu?
evidentzian kontra jokatzen dugu, baina horregatik ipini dondi misterioaren historia. Ulertu badozu, indirektarekin joan da. Claro, misterioa da, dana daukogu euskeralde batera izteko. Dana daukogu. Eta horrela gatoz, horregatik izan dizuet ikusteko dokumentala, Kristo aurretik, lehenengo programa aurretik dator. Ordurako ja euskera presiopean zegoen. Eta bitartean hainbeste hizkuntza desagertu dira. Kontuz. Eta gehiago esango dizut. Gatxau izango da insektuak desagertzea, elefantea desagertzea baino. Kontuz hizkuntza handiekin. Hizkuntza handiak desagertuko dira, igual euskera baino lehenago. Inglesa barne. Ulertzen duzu zer esan nahi dudan? Ze erralduiak beste problema batzu ditu, sakabanaketarena, ze haiek ere aldatzen ari dira. Espainola, esate baterako izugarri handia da, baina nik pelikula argentino bat ikusten dut eta erdia ez dut ulertzen. Eta erdera oso ondo dakit, kontuz. Eta egunen baten itxasua dago erdian, edo igual beste hizkuntza bat da. Bueno, hori da. Evidentziaren kontra aukeratu dugu euskera. Baina hori da voluntarioa. Hori da. Nik aldiz, Jose Raiartza naiz, nik aldiz pixkat bazterran hastuko ditut hortik. Eta, nolabait, gure ikasleen bideare, babestu ere ingo talde hortan. Beste gure ikerketa taldean ez talako tesirik itzultzen. Gure buruaren itzultzaile izatea ez dut uste da nik euskararen alde lan egiteko moduik onena. Lan gehiago egin behar dugula euskaldunok dudik gabe. Baina ez dut uste bidea hori izan behar danik. Ni askotaz ere gehiago kezkatzen hau, eta etorkizunera begira gainera, askotaz ere gehiago kezkatzen hau, ikertalde euskaldunak gauzatziak, egiteak. Gaur egun, bada falazia txiki bat, UPV-en ere desente zabaldu dana, eta da, ikerketa talde batzuk erderaz funtzionatzen dutenak, gero tesiak, espainolez edo inglesez egiten dituztenak, ez dakize laguntza edo ez dakize, saritzen diren politika batzuengatik, gero tesi horiek euskalduntze dutzarekin, euskerara itzultze dutzarekin, kito sentitzearena ez da. Eta nik uste dut hori bide okerra dala. Nire ustez, onainoko bidea eginda, ikus genezake botila, erdi betia, erdi utza, nik gaur erdi betia ikuste dut. Gaurko egunakin eta hemen bildu garen guztiek ikusita erdi betia ikuste dut, baina atzo segura eskiz nola ikusiko ez da. Gehiok eskatzen hau, botila gehiok betetzeko zein behar dan pentsatziak. Horrek asko ze gehiok eskatzen hau, eta hortako niretzat, oinarrizkoa da ikertalde euskaldunak gauzatzea. Leninakok esan du, eta guztiz adoz nago berekin, ikerketa oso prozesu luzea dela. Sarritan ikerketa zer dan esplikatzen eta hasi izan garen, esan izan dugu, informazioa bildu, hausnartu, hipotesi berriak prestatu, hipotesi horiek testatzeko esperimentuak egin, emaitzak aztertu, ondorioak aztertu baitare, eta horiek argitaratu. Hasiera eta bukaera gaur egun nire ustez inglesez egin behar da. Zientzia maila globalean egiten dalako, hartzaileak mundu osoa dalako, eta hori dalako tenon artean, ez dakit, baina gutxinez gehiengoek hautatu duten lingua franca. Baina gainentzeko urrats guztiak tartean eman ditudanak, horiek dira benetan garrantzitsuak zientzia ze hizkuntzatan egiten dan erabakitzeko. Eta nire ustez funtseskoa da ikerketa talde euskaldunak existitzia, dagon informazioa hausnartu, ideia berriak pentsatu, mendiko lana egin, datuak aztertu, ondorioak prestatu, guzti hori euskeraz egingo dutenak. Euskeraz bizi diren ikerketa taldiak gauzatzea. Hori oinarrizkoa daukagu, aurrera dira. Gero, emaitzak, inglesez argitaratu beharko ditugu, dudik gabe, eta gero, emaitza horiek berak, bere hortan, euskeraz argitaratzea buruz, ez dut uste hori da nik interesgarriena. Egia da hor terminologi bat sortzen dela, pentsatzeko modu bat sortzen dela, euskeraz ere idatzita geratu behar dana. Baina ez dut uste bide egokiena gure buruaren itzultzaile izatea dela. Eskadeza jogun zeo zer gehiago gure buruari. Eta saia gaitezen adibidez metodologiak esplikatuko dituzten testu txikiak, tesietan oinarrituak izan daitezkenak eta euskeraz prestatzen, gainentzeko ikertzaile euskaldunentzat
baliagarriak izango dianak. Ez oso espezializatuentzat bakarrik baliozkoak diren tesi horiek. Iruditzen zait, itsasoan arbolak landatzen aritzea dala, tesia bera itzultzen aritzea. Gure kasuan, tesiak izaten dira 4 artikulo internazional inglesez grapatuak. Kitxo. Hori da eredua, eta modu hortan ez gabiltza alperrik lastosuak piztutzen. Ez dugu besterik behar. Iruditzen zait, askotaz ere interesgarriagoa dela hor lan gehigarririk egin behar bada, eta egin behar dugu Euskaldunok. Askotaz ere interesgarriagoa dela lan hori, lan metodologikoak prestatzen inbertitzea. Nik erapazio horrekin ere nago adoz, hori beste kontu baterako ez da. Aprobetxatu ez egitea, tesi egiteko orduan, hausnarketa, egindako lanari buruzko hausnarketa egitea, eta nire ustez hausnarketa hori euskaraz ere egitea, interesgarria da. Baina, badago beste galderari baina. Nik eneukan asmurik berba hartzeko, ze niri ere asko gustatzen zait berba egitea eta arrisku bat izaten da, baina lehen aipatu da tesiena, gerorai honek ere atara du, eta aspaldiko eztabaida bat, Juan Inaziok aipatu ditu 15 urte, baina gehiago ere badira, ze nik orduan eneukan numerik, eta orduko eztabaida termino beretan ez, baina antzekerako lekuetara edo oazela uste dut, ez? Aipatu duzu, honi nazio bat tesinak eta ni nago tesiak euskaraz egitearen kontra. En fin, akabosea izabolitzateke ez, baina bai nagoela tesiak euskaraz egitearen errentagarritasunaren alde. Zer nahi dut, baldintzak kontrakoak direnean, hau da, zure inguruan tesia euskaraz egitea itzultzea bada, zuzendaria erdalduna daukasulako, tribunala erdalduna eukiko duzulako, inguru guztia, nik baldietan enuke tesirik egingo. Orduko denporetan gitxiago kontutan hartuta, material falta ikaragarriarekin geundela, eta tesia egiteko aukerarekin zebile jendeak, euskala aparte, eskolak emon behar, apunteak, Joserrak aipatu dituen, txikikeria guzti horiek. Nik orduan, kontestu hartan, tesia bai, behar bada, baina tesiaren erdaraz egin duzun lanaren itzulpena, denpora eskolarako behar duzun materialetan, erre horretan, ez? Gaur egun ere, baldintzak aldatu egin dira. Noski, tesia egin behar baduzu formatu konkretu batean eta artikulu, tesi europarra egiten baduzu, hor euskarak formalki ez dauka lekurik. Euskarak badauzka beste leku hobeak agertzeko. Txemak aipatzen duen, goeta jakina, baina ez dakit ze inbertzio, errentagarritasunaren aipatu dut, ez? Eta, Ibanek esan du, ez? Tesia ez dugu fetitxe bihurtuko. Bai zein ez, segun eta, esango nukenik, ez? Eta gero, ekitaldia pixka bat, kritikata hasi den arte, nik ikusi duan neurrian pixka bat, autokonplazentzia, hori ere behar dugu, baina iruditu zait ze ondo, eta Eskerrak Martzelek Joserrari esan diola, eta esplizitatu egin dugu, denak ez duela balio. Bai, egiten genuen, baina, asintota horretan, joan gaitezen, oberantz, eta kontu honetan, hemen gaudenok, baina badaude beste datu batzu ere kezkagarri direnak, esate baterako UEUko burua den Karmele Artetxek, bere tesian, euskaraz, datu kezkagarri batzu plazaratu ditu. Esan ez, euskarazko lerroetako irakasleen euneko importante batek, euskaraz
ez tesirik, ez du lerro bat bera ere argitaratu. Ez divulgazio, ez tesi, bueno, ondo, hobeto gaude orain, urte batzuk direla baino, baina, alde biak, ez? Botila bete, botila utz, animo, ez? Beste galderari baldugu. Nik euskera zientziaitean bueltan, Joserrak esan duna lantalde euskeraz funtzionatzea zientzia euskera zitea dela, niretzat nahikoa iruditzen lantalde euskeraz funtzionatzea, eta gero emaitza danak inglesez. Hori iruditzezat parekagarria dela, egunkari batek erabakitze baldin badu erderaz publikatzea eta redakzioan euskeraz eztabaidatzea. Niretzat periodismoa erderaz egiten ari da. Baina bestalde iruditzezat baita ere, artikulu zientifikoak euskerara itzultzea, nik nire gauza teknikoi buruz, euskeraz modu horretan idaztea, zeinek irakurriko du hori euskeraz. Igual logiko hau iruditzen zait, nire tesia beste modu batian hitz egin da, modu divulgatiboago batian euskeraz esplikatzea, baina ez nire artikulu zientifikoa bere horretan euskera itzuli ezkero, ez dut uste munduan inork irakurriko lukenik nire tesia euskeraz. Unik ingoet, zer euskerazko tesi egiteko beka dakat justu. Baina hori, logiko hau iruditzen euskerakin modu divulgatiboan erabiltzea, baina igual ezain modu tekniko espezializatu baten. Barkatu, baina bakarrik gauzatxo bat. Ezke, zu modu divulgatiboa, gatxau, niretzat gatxau da modu divulgatiboa nahitia. Niretzat, ulertzen zu? Ados. Zailago da, kontuz. Eta zu zara espezialista, eta zu gai zara aktibatzeko nahi baduzu estilo hori. Ni badakit berbaiten, segun norekin nabilen esplikatzen, badakit maila diferentetan hitz egiten. Nik nire loba bateri esplikatu behar badotzote fizikako gauzatxo bat, bere berbakin esplikatuko dotzat, kontuz. Aktibatuko dut nik terminologia teknikoa segun norekin nabilen. Hori ez dakit ulertzen dan ondo zer esan nahi dodan. Berbaiteko modu asko dagoz gauza berberari buruz. Mailak dagoz. Orduan, ez da bardin argitaratzea berrian. Berrian artikulo sonak dauz, kontuz. Eta da, jente guztiarentzako. Orduan, zuk hitz egin dezakezu Nobel saridun baten gaiari buruz, berrian, hitz batzuekin. Hitz egin dezakezu hortaz, lehenengo mailako ikasleekin. Hitz egin dezakezu espezialidadeko ikasleekin. Eta hitz egin dezakezu estiloz, zera American Journal of Physics. Aitzuten duzu, segun zein estilotan hitz egiten duzun, aukeratuko duzu berba bat, esamolde bat, eta izango da kompaktuago testoa, izango da xamurragoa, gauza guztiak esan daitezke, nik ikasle izaten diet, idatzi, formula fisiko bat, idazten da formula modu bakarrean. Azaldu, infinito modu daude, kontuz. Eta nik, klase batean, egon naiteke berbaiten, Newtonen bigarren legeari buruz, nahi bezu ordozoa. Esplikatuko dut bina modutara. Baina formula bakarra da, kontuz. Horregatik dinotzut, zu gai bazara, hori egiteko, gai zara aktibatzeko hitz egiteko modu hori ere. Eta hori erabiliko duzu zure mailakoekin. Zu tabernara basoaz lagunekin ezara ebiliko berbaiten unibertsitatean bezala. Bistakoa da, neuk ez behintzat. Oso diferente da, eta nire kuadrilako lagunekin beste modu batera itzen dut, kontuz. Ez da gauza bera. Orduan, erregistro kontu hori oso importantea da. Eta, euskeraz badugu, aldizkari zientifiko maila asko. Batetik, berriak ataratzen duena, ni ez test duina. Eluiarren testua oso testu serioa da, beste maila bada. Ekaian, exigitzen dutzu ia estilo zientifikoagoa. Ulertzen duzu? Hori da, jakin behar da kokatzen. Eta hori praktikarekin ikasten da. Horretarako, ibili enbia da. Ibili eta egokitu, besterik ez.
Kaixo, arratsaldeon. Nik ekarpen txiki bat egin nahi dut. Oso konforme nago esaten ari diren gauza askorekin, bai zuen iritzi askorekin, baita beste batzuekin ere. Eta nire ekarpena bakarrik da gauza bat sentitzen ari naizela transmititzeko. Eta da nolabaiteko kritiko egiare ez dut nahi izan, baina agian hausnarketarako balio duen zerbait. Agian pixka bat endogamikoak ere ari garela izaten. Zentzu batean, unibertsitateaz, behin eta berriro, hitz egiten ari gara, unibertsitatea tesiak, euskal erakunde edo elkarte, euskaldun, erabat euskaldun, ez dakit nola esan, ofizial edo estandar edo klasiko batzuetatik atera gabe. Ondo dago, zentzu batean, hor egosten delako euskara zientifikoa, baina ekarpena hauxe da. Hortik kanpo ere bizitza badagoela gure gizartean. Ez da nahi genuken bizitza bezain euskalduna. Gustatuko litzaiguken bezain euskalduna. Eta hortik ere arazoak edo hortik ere erronka dator. Baina hori ere, nolabait nik uste hemen aipatu behar zen zerbait zela, eta hori, aipatzea besterik ez. Inungo kritikarik egin gabe, baina hor daude, eta naturzientzietan batez ere, hor daude hainbat elkarte. Elkarte horiek inungo laguntzarik gabe, inungo ez dakit indarrik gabe askotan ere, gure gizartean sartuta daudenak, eta gure gizartea den bezalakoa da. Erabat gehien jota elebiduna, eta ez da guk nahi genuken bezain euskalduna. Eta hori da ekarpena, bakarrik. Beste alderari badago, beste inork, bai, zer? Nik beste gogo eta txiki bat egin nahiko nuke, pixka bat, euskera eta tesiak uztartzeko edo tesia euskeraz egitearen galdera honetan, ez da? Nik uste dut, lehenik eta behin, tesi modeloa, tesi eredu aldatu dela denborarekin. Eta askotan, tesia nori zuzenduta dagoen edo tesia nork kontsultatuko duen, hau da, tesien irakurle potentziala edo interesatu potentziala nik uste dut aldatu egin dela. Eta batez ere aldatu da tesi eredua, esan nahi dut. Gaur egun, gure ikasleak erabat presionatuta daude argitaratzeko. Zenbat eta gehiago hobe, Ibonek esan duen bezala, eta zenbat eta epe laburragoan hobe. Orduan, gaur egun planteatzen den tesi eraginkorrena da, Joserrak esan duen bezala, logikoki, 4 artikulu grapatu izatea. Nire tesia aspaldi nuen, ja ez naiz gazte, ez naiz 30 urtetik berakoitakoa, eta nire tesia ez da artikulu sorta bat. Nire tesia da gauza potolo bat, obra original bat, nik egindako ikerketari buruz hitz egiten duena, nire emaitzak plazaratzen dituena, eta hortxe dago. Baina hortxe dago gure departamentuko idazkaritzako liburutegian hautsez beteta. Ez da artikulu zientifikoen bilduma bat, ez da gauza bat itzuli behar izan dudana gero argitaratzeko. Ez da obra original bat, garai baten tesi eredua horrelakoa zen nire garaian behintzat. Gaur egun hori da aldatu dena. Ordunik oso ondo ulertzen diot Iboni daukan kezka hori gauza da. Euskeraz transmititzeko zientzia nori transmititu behar diogu. Gizarteari egiten duguna kontatzeko, hortarako zientzia divulgatiboa daukagu, hortarako ez dut tesi bat euskeratu behar izan, edo ez da artikulo zientifiko bat euskeratu behar. Ulertzen, orduan, gauza da, guk tesiak egiten ditugunean gaur egun nori zuzendutako tesiak dira. Nor da gure tesian interesatuta dagoena, ikerlari internazional bat,
gizarteko dozein pertsona, nik uste dut tesi formato aldatu dela, eta oraindik ere zailagoa dela euskaraz tesi egitearen zentzu eraginkortasun hori pixka bat ikustea. Gaur egun, zientziak berak ezartzen dizkigun presioagatik. Beste galderarik, beste inork ezer esan nahi du. Bueno, orduan, horrela utziko dugu, ordua pasatuta dago. Orduan, mila esker hemen mailan ezerita zaudeten hoi, Iñako, Eider, Joserra eta mila esker ona etorri zareten guztioi, hemen ordua eta erdiz egon zaretelako eta egin dituzuen ekarpenengatik. Mila esker.